Urtarrilaren 9ko mobilizazio jendetsuaren ostean, Sarek hartu trena izeneko dinamika jarri zuen abian. Egun horretan, Bilbon eta Baionan bildutako indar sozial itzela biderkatzeko, aktibatzeko eta bideratzeko asmoz. Eta erronka zehatz bat jarri diogu geure buruari. Euskal preso, ieslari eta deportatuen eskubideen aldeko trena abiaraztea. Dagoeneko trena martxan dago Euskal Herri osoan, eta apurka-apurka bagoiak gehitzen ari zaizkio. Bagoien bidez, gizartearen eremu ezberdinak aktibatzea da gure helburua. Eta datorren asteburuan beste bagoi bat gehituko diogu tren horri. Herritarren bagoia. Herri bakoitzak ekimen ezberdinak antolatu ditu euskal presoei zein euren senidei urratzen zaizkien giza eskubideen defentsan. Izan ere, gaur egungo espetxe politikaren ondorioz, 100 senide asteburu guztietan milaka kilometro egitera behartuta daude. Larriki gaixo dauden presoek kartzelan jarraitzen dute. Eta euskal presoei salbuespenezko legedia aplikatzen zaizkie. Hala nola, isolamendua albidetuz. Horren aurrean, datorren asteburuan, Euskal Herriko kale eta plazetara irtengo gara, egoera honekin behingoz bukatu beharra dagoela aldarrikatzera. Ideologien gainetik eta giza eskubideen izenean, honako eskaera hauek egingo dizkiegu Espainiako eta Frantziako gobernuei. 1. Dispertsio politikaren amaiera. 2. Larriki gaixo dauden presoen askatasuna. 3. 70 urtetik gorako presoen eta kondenaren 2 herenak bete dituztenen kaleratzea. 4. Ieslari eta deportatuak euren eskubide guztien jabe izatea. Hala nola, osasun laguntza, lanpostu duina eta eskubide zibil eta politiko guztiak. Horrela, haien etxeratzea albidetuz. Eta 5, kolektibo zehatz bati aplikatzen zaizkion salbuespenezko legeak bertan bera ustea. Gure ustez, urratz horiek ezinbestekoak dira gatazkaren konponbiderantz aurrera egiteko. Elkarbizitzan oinarritutako bake eszenatoki bat albidetuko luketelako. Eta herri honek bakea merezi du. Eta ondorio horiek gainditzen ez diren bitartean, gatazka ezin da bukatutzat eman. Konpromisoa hartzeko eta lanari ekiteko garaia heldu da. Guztion ardura da eta guztion artean lor dezakegu.